Bueno, Jimmy, gaurko partiduan ez dituen asko jogatzen, ja dagoeneko matematikoki ja mantentzen zate, ezta? Maila honetan, baina dena den tentsioz beteriko partidua. Bai, eske, hasiera gaina partidu polita zan gauza askogatik, ez? Aldibidez, batzuen despedida, gero Arrasatetik jende pila bat etorri da eta oso giro polita sortu da. Guk garbi genukan, gure partidu egitea aterako ginela, eta hola indegu, haiek oso urduri edo ez dakit, hasieran atea dira, eta guk nahiko erresera mandeu partidua. Bukaeran haiek intensitate gehiago, bueno, eta gero beste gauza batzugatik, baina irabazi dute, ondo merezita. Egia esan, nahi, berdin zaitze, kriston partidua bizi deu, eta ni oso positibo naiz partiduetan, Ikusi dugu, ez da hor partiduko bukaeran, aurkariaren entrenatzaileekin ere besakada eman duzula. Azken finen, lagunak dira entrenatzailea ezain beste, baina gradan zeuden Arrasateko asko eta asko, lagunak ziren, duela, ez dakit, 22 urte joan ginen Valentzia aldea klini batzuta, eta hortik aurrea beti erlazioa izan. Orduan, horregatik poste naiz, beak irabazteagatik, ze guk ez genukan ezer jokuan, haiek bai, eta, baina egia esan, Iruñan ere lagunak dauzkat, osea, bazeon, kontraesan bat hortan, baina ni posik nago, oso partidu politia egin dute, borrokatua, guk nahi gendura eman dugu, haiek bai, eta haiek irabazten dugu. Zuk esan ez da, hasieratik nahiko ondo eman duzu partidua, eta bukaeran, ja partidua, edo gaurko, partidua maitzea hartzegoenean, ja markagailuak, ez dakigu nola, baina empatea eritsi da, eta azken segundutan irabazien dute. Bai, nire ustez bi arrazoi nagusi daude hortan, ez? Alde batetik ez dut esan nahi arbitro batik galdu deula, baina bai, 5 minututan, aurreneko 5 minututan kriterio erabat aldatu, eta froga hor da, guk ez deu presionatu, oso defentsa, nahiko defentsa lasaia gogorra behintzat ez da izan, eta 4 edo 5 jokalari kanporatuta izan deu, eta haiek bakar bat, ez? Eta partidu guztian presionatu dute, eta ez dakit, eta izan dira aurreneko 5 minutuk, azkeneko laurdenekok, nire ustez momentu hortan kriterio era bat aldatu dute arbitrek. Eta gero bestaldetik guk ere tiro libretan azken bolada hontan bezala oso gaizki ibili. Azken haiek tiro libre guztik sartu dituzte eta guk azkeneko 6-7gatik bakarra uste sartu dugu. Eta hortan ere oso arrazoi horrela. Esan dezakegu ja denboraldia amaitu egin dela, honekin amaitu egin da, urrengo denboraldiari begira nola ikuste dituzu zure mutikoa? A ber, denboraldia ez da bukatu, geratzen da importantena jira. Guretzat da, gauzarik importantena, ez? Baina partidu bai, bukatu dira, entrenatzen jarraituko du beste hilabete bat edo lako zerbait, batez ere, ez dakit, denbora pasatzeko eta ondo pasatzeko, eta gero jira ingo dugu eta hoi mundiala izangoa. Eta gero datorren urtai behi da, gu bigarren fasen oso ondo sartu ginen, oso emaitza honarekin, eta orduan ja erabaki gendun, datorren urteko zerbait prestatu, ez? Eta orduan, juvenilak minutu pila asko izan dituzte, eta, asmo horrekin, ez? Orduan, datorren urtean talde nahiko berria izango deuz, 3 juvenil seguru sartuko direla, eta 3 veterano ere utziko dutela, ez? Eta segertatu duen, ez dakit, haiek itxura errauka, gogo handiz da ari dira, eta berra segertatzen. Eta orduan talde berria aurkituko dugula horren urtean. Zerbait, berritua eta, desentez, 12 jokalari dia, ez, talde bat, osatzeu ere 12 jokalarik, eta segurazki 4 aldatuko dugula, ez, orduan, eren bat, nahikoa da, ez, urte baten egiteko, bai. Konte duzu, gaurkoan partidu garrantzitsua zuentzako, partidu osoan zehar, atzetik joan zarete, baina azkeneko momentu horretan zer gertatu da ba? Ez da egit, nik uste pixka nerbixo pixkatzu batzuk etorrela ja handik, basagi untze jolazten gaun gaur, eta alde hortatik garo, ez da egit presinua, otentzino askokin, gorputzian, eta pixka nahiko, ez da egit, bigun urten gare, eta horrek azkenian, Tolosako taldia ez da urten atzalde pasan, orduan, igarri, pixkat, niz da egit, ogure, fizikamente tentsio hori garri deun, ez da egit, baina hasierako golpe hori gogorra izan da.
Eta gero, bueno, poliki-poliki, ez zegoen ez galtzeko, eta bueno, saiatu gare, burruk egin dugu, eta bueno, azkenean lortu dugu. Azkenean partidu etxera, ezta? Bai, hori gure helburu izan, gure partidu hemen zan, irabazi galdu zan, eta hori da, irabazi ezkero, mantentzia, eta galdu ezkero, bera, orduan, dana jokoan zauen, eta bueno, lortu helburua, hortara etorri gara gaur, eta bueno, eskerrak, ez da, eskerrak eman, no ez eman, bueno, behintzat gure helburua lortu, así que, bueno, posik, bai, alde hortatik posik. Zaretek igual oparitu egin dutela partidu edo? Nik ez da ibukaren partidu egin ez, baina, bueno, partido osoan ziar nik entzat ez dut igarri olako ezer. Eta, de hecho, azkeneko tiro hori ez da sartu, ez da izati. Seian tiro hori ez da sartu, ez da izati, baina bestela merutza hoia zen. Baina, bueno, ez, nik uste bi taldeak burruken dugula, eta, bueno, azkenean guk eraman dugu garaipena, eta importantien hori da, ez. Dena den zuntzako partidu garrantzitsua, eta tentsioz beteriko partidua gradak eta armailak hor txikusitu gure beti daudela, zuen taldekoak edo, zuen aldekoak asko animatu dute, eta hori ere eskertzeko izango da. Hombre, bai, autobus bat ekarri guet eta arrasatetik, eta, claro, eurak ebak, izan jolazten gaben guk hemen gaur, eta hortara etorri ez, balik eta indar eta animo gehien ematea, eta, bueno, eskertzeko da. Gradak hainbeste jendeekin ikustia, bai Tolosako jendia, eta bai Azteko jendeekin ikustia, eskertzeko da, bai. Gaurko partiduari zezan oso garrantzitsua zuentzako, ja saikatuta zaudete edo behintzat maila mantentzen zarete matematikoki, baina nalare partidu tentsua, ezta? Bai, bueno, txeko azkeneko partidu izan da, zalen aurren, da Fernanen omenalditxoa egin egin duen, da, bueno, irabaztea zan helburu nausia. Bueno, kontrako ekipok gestea zeukan joku, da, gogi euki, hasieran urduri xamarretea ja, baina ja pixka ritmo hartzen jundia, eta ja bukarako ja gu nik autara begen den, jokaleri gutxi den aldaketa gutxi. Eta orduan ja fizikok ire bai aurre hartu dugu eta baina aurre hartutakon, zegin gutxi zen. Markagailua partidu osoan zehar zuek eraman duzu, aurretik izan duten, baina bukaeran, justo minutu gutxi falta zirenean, hortxe empatea. Ez dakizu zekarratu duan, edo teknikoki okerrago ikusten zareten, edo? Ez, bukaerakoan nahi irutzetik izan dela fizikoki bera indeulaz, kiroldin sekulako beroa itezu baitare, desideratatu xamarria bukatu dugu batzuk bintzat, eta behaieko jamari jokalari zuzkean, demo guztien aldaketak egiten haitu dira, eta bueno, alde hortatik fizikoki gobeto zegoen, eta gogo aldetik ebai gu nola zenokan zer jokun, ez dio besteko garrantzia eman, igual. Zaneteke igual partidua oparitu egin dizula, ezta? Bueno, oparitu ez, merez izan du irabaztea, gogo gehiago zeukalako, eta izan da igual, guk baizeo zer jokun eukiko gendu baukerako, neztan ekauta egon gogo aldetik gehiago jarriko gendu baitale, baina ezin izan da, ez da posible izan da. Bueno, ez da bere bukaeran eskertu egin dute? Bai, normala batzuk negarrez eta nahi ikusit jauz, urte guztia sufritzen pasago beti hor mugan, da azkeneko momentun lortu salbatzea, eta horrekin emozio guztiek azalerat intzaizkide ez behar. Eta urtengo denboraldia jasan daiteke ja amaitu egin dela, urrengo denboraldiari begira nola ikusten dituzu bazuri mutilak ere, ez da kapitain bezala? Bueno, ikusin beharkoa horrena zeinek jarraitzen. Zer, urteroko kontua izatea, bakigu Fernando Gadiz ez duela jarraitu behar, beste jokalari batzuk dudan mudatan da jarraituko dena ez, eta bueno, beti otea aldaketan bat, gaina juvenilak iruz palau segurazkia lehenengo talden jarrikoia, eta ikusin beharkoa buztu aldea ja aurreren moraldikin haste ganen, ikusiko ze mozko taldea daukagun, igual guri aurten arrasatei pasatzaion berdina pasako zaigu, eta bukera arte hor sufritzen emarko du. Ikusiko, espero dugu.